local y creación de empleo y deporte y ocio en el resto de áreas a las que da cobertura la organización. El recorte presupuestario ha hecho que se tiene en la isla de Gran Canaria como punto de encuentro con los países afectados. Moncloa no le ha dado. Kaixo, egunon, gaur Euskararen nazioarteko eguna ospatzen dugu eta gosari ederra prestatu nahi izan dut egun hori ospatzeko. Izan ere, nik uste dut badagoela zer ospatu, ez? Azkeneko hamarkadetan egia da Euskararen bilakaera oso interesgarria izan dela, batez ere ezagutzaren esparruan, baina, bueno, topiko bat baldin bada ere, nik uste dut gogoratu behar dugula oraindik ere erabilera erronka bat izaten jarraitzen duela, batik bat gure espazio pribatuetan, ez? Nik uste dut derrigortuak sentitzen ez garenean inkesta soziolinguistikoak esaten dutenaren arabera gehiegi jotzen dugu berriro ere erderara, eta nik uste dut hortan badagoela zer eginik. Nire mezua horixe da, besterik ez nuke esango, baina bai behintzat gozatu dezazuela eguna, ospatu gure hizkuntza hau, gure ondare kulturalik importantenetariko badalako, eta ondo izan.